Grabatzen ari garen unean gaueko 11:53 minutu igaro diren honetan, Inter Miamik eta Oportok estatu batuetan Atalantako Mercedes-Benz Stadiumen jokatu duten kluben munduko txapelketako amultzoko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Azkenerako garaipena Inter de Miamirentzat izan da, 2-1 emaitzarekin, eta honen bestez estatu batuarrek lehen garaipena eskuratu dute kluben munduko txapelketan. Gogora ezagun, aurreko jardunaldian batetik Inter Miamik Alaliren aurka usna berdindu zuela eta Oportok ere Palmeirasen aurka usna berdindu zuela, beraz bientzako funtsezkoa zen gaurko garaipena, eta azkenerako talde estatu batuarrarentzat izan da. Goazen hamaikakoekin, Javier Mascheranok eta Martin Anselmik urrenez urren honako hamaikako hauen aldeko apustua egin baitute. Ustari izan da ATPan Inter Miamin, atzealdean lauko lerroan Txelok jokatu du eskuinaldetik, Alenek ezkerregaletik, Falcon eta Fray izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Cremaschi eta Sergio Busquets izan dira, hegaletan eskuinaldetik Allende jokatu du, ezkerraldetik Segoviak, eta goian Bartzelonaren historian ez zizelkatuta dauden bi jokalari, Leo Messi eta Luis Suarez. Eta Leo Messiren inguruan luze eta zabal hitz egingo dugu bideo honetan zehar. Oportok berriz Martin Anselmik 3-6 apustua egin du. Claudio Ramos izan da ATPan, gogoratu behar da Diogo Costa Nations Leagueko finala jokatu zuela Espainiaren aurka, bertan Portugal atera zen garaie, eta geroztik minartuta ibili da, eta ondorioz ez lehen jardunaldian eta ez jardunaldi honetan ez du jokatu, eta bere lekua esan bezala Claudio Ramosek hartu du. Atzealdean hiruko lerroa, erdialdean Martin izan da eskuinaldetik, Marcano ezkerraldetik, Zepedro erdialdean, zelai erdian Gabri Veiga eta Varela izan dira, hegaletako jokalari aurreratu moduan Joao Mario jokatu eskuinaldekitik, ezkerraldetik Mourak, erdirago izan dira Vieira eta Mora, 18 urteko gaztea, eta goian Samu Akokawa izan da. Eta beraz, gauzak ez dira bat ere ongi hasi Inter Miamirentzat, izan ere partida hasi eta berehala, lehenik eta behin esan beharra dago bi taldeek nahiko paretsu hasi dutela partida, behar bada Oportok baloia apur bat gehiagorekin, baina egia da Inter Miamiren estrategia nahiko nabarmena izan dela partida hasieratik, hau da taldeko izarra, taldeko liderra, taldeko kapitaina bilatu Leo Messi kasu honetan, regalo horretan bere ibilbidean zehar aurrealdeko edozein postutan ibili izan da, hain jokalari onak, hain jokalari trebeak, beti zerbait gehiago nahi izaten du, alde guztietatik bilatu, probatu egin nahi izaten du. Gaurkoan ezkerraldean hasi du partida, baina ohiko legez aurrealdeko alde guztiak probatu ditu Leo Messik, eta gaurkoan ere ez da salbuespen bat izan inondik inora ere. Hala ere, 6. minutuan sekulako akatsa egin du kasu honetan Alenek, akats nabarmen xamarra. Joao Mariok area zapaldu du, nahiko nabarmen irabazi dio baloia, trebezia handiarekin egin dio izkin, eta Alenek amua irentsi du eta zapaldu ostean penaltia egin dio. Hasiera batean epaileak ez du ezertxo ere adierazi, ez dugu esan, baina epailea gaurko kasuan Cristian Garay izan da, txiletarra. Juan Larak lagundu dio barretik, eta hain zuzen ere Juan Larak berak deitu dio barretik, esanez penalti bat egon zitekeela. Begiratzera joan da Garay, eta bertan ikusi du baietz penaltia izan dela,
eta ondorioz 11 metroetatik Samuk ezker aldera indartsu bota du, baina ustarik egia da ukitu duela, baina huts eta batekoa ezarri du, kolpe handi xamarra izan da Inter Miamirentzat, baina era berean partidari buelta emateko ere beta bazuen hasiera ona izan baitu Inter Miami, baina noski beti gola hain azkar jasotzen duzunean eta gainera penalti zakas baten ostean batetik alenentzat partida osoan zehar naiz eta ez duen txartelik ikusi, behar bada alde horretatik Christian Garai esango nuke oso egoki ibili dela. Ohituta bai gaude azken bolada honetan epaileak gauza txikienagatik ere txartelak erakusten dituztela, baina gaurkoan ez da horrela izan, kontuan izan behar da gainera kluben munduko txapelketa honetan zen olako zigorra dakarren txartel bat ikusteak, hau da, bi txartel ikusten baldin baditu jokalari batek bi norgehiagoketan urrengoa ezingo luke jokatu eta beraz zigor handi xamarra denez gaurkoan Garaikori kontuan izan da ez du halako beharrik ikusi eta partida osoan zehar ez du txartel bakar bat ere atera eta hori noski azpimarragarria da azken bolada honetan ez baitugu askotan ikusi. Minutuak aurrera joan dira, saiatzen zen Inter Miami behin eta berriz Leo Messi bilatzen, bi taldeek batez ere partida hasieran baloi irteera egokia izan dute, behar bada presioan ere Inter Miamirena eraginkorragoa izan da, Oporto kapur bat zulo gehiago utzi ditu eta ondorioz Leo Messi bera ere oso libre geratzen zenune askotan eta askotan esaten dena eta hori horrela da. Leo Messi saiatu da, behin eta berriz erakutsi du, naiz eta 38 urte izan eta ez behar bada lehengo abiadurarik edo lehengo nolabaiteko desberdintasuna markatzeko gaitasun hori ez eduki, oraindik ere baduela kalitatea esaten baita ez dela inoiz galtzen eta Leo Messik erakutsi du ez dela sekula galtzen, saiatu da baina noski horretarako ere taldekideak behar dituzu eta behar bada Inter Miamik ez ditu Leo Messiren jokaldi guztiak irakurtzeko almena edo gaitasuna duten jokalariak. Luis Suarezekin saiatu da askotan konexio hori egiten, Luis Suarez ere ez dago bere unerik oparoenean, noski Uruguaiarrak golsenarekin jarraitzen du bai, baina ez dago lehengo une oparoan, ez ditu baloi guztiak harrapatzen, mantsoago ere badabil, eta gaurkoan hori islatu da zelaian, hala ere Leo Messi partida galanta atera du. Minutuak aurrera egin ala, esan bezala, Leo Messi joan da, desberdintasuna markatzen, taldea apur bat gidatzen, eta hor pare bat aukera izan dituzte, Christian Ramosek erantzun ona eman diena, eta Oportoren aldetik berriz, une askotan sakontasun falta handia ikusi dugu, batez ere, zelai erdian gogoak nituen, egia esan Gabri Beiga ikusteko, gogoratu behar baita Arabiako ligatik iritsi dela urten, berriz ere Europara itzulera egin du, Galizia aldeko Zelta taldeko arrobiko jokalaria da, eta ondoren Arabiarako jauzia eman zuen, esan bezala horren aldeko apustua egin zuen, eskaintza bat jaso ostean diru mordoa ere irabazia izango du noski, eta orain Oportoren eskaintza onartu eta berriz ere Europarako jauzia eman du, eta logikoa den moduan oraindik ere behar bada erritmora egokitzea eta apur bat kostako zaio jokalari galiziarrari. Eta 44. minutuan Barelak sekulako aukera izan du, zutoinera bota du, Ustariri berriz ere bizkarrean eman dio, baina gero atezain argentinarrak erantzun ona eman dio, hortxe amaitu da lehen zatia, eta nahiko berdinduta amaitu da, Inter Miamik ere izan baititu bere aukerak, ikusten zen
behin eta berriz esaten dugun moduan Leo Messi ere partidari oso lotuta zegoela, eta hori Inter Miamirentzat ezinbestekoa zen, eta bigarren zatia hasi bezain laster, Bellingamek sekulako jokaldia egin du, Segoviari ipini, eta Segoviak etzen bat ere mugimendu erraza, baina area barruan bi erdiko atzelariren artetik eskuinez atearen goi aldean jarri du, eta ez du Ramos atezainak ezertxo ere egiterik izan. Banakoa zen, oso gol garrantzitsua Inter Miamirentzat, batez ere Oporto ziur aski etzuelako espero, etzuelako bere gidoian Inter Miamiain indarsu irtengo zela pentsatzen, eta 54. minutuan jada hitzik gabe uzten gaituen gol bat. Ikusi dugu falta bat izan da, aurretik ere izan du beste falta bat Leo Messik askoz ere distantzia urrunagoan, oraingoan ia area ertzean, eta Ramosek ere ia da barrera edo gizaesia ez duela behar bada oso ongi kokatu, hala ere Leo Messik gainetik bere beste maisulan bat ikusi dugu, ikusgarria izan da Messik egin duen gola, eta hau bai Oportorentzat kolpen nabarmena izan dela, hortikan aurrera ezbaitu bere maila inundik inora erakutsi, ez da bere mailara hurbildu ere egin Portugalgo taldea. Fernandes eta Gabri Veiga kendu ditu, Eustakio eta Borges sartzeko, baina hala ere zerbait falta zitzaion hor Oportori, ez zelai erdian soilik, baizik eta sakontasuna bilatzerako garaian, eta abar hor zerbait gehiago falta zitzaion, eta iruditzen zait hori bilatzeko gai ez direla izan. Gonzalo Borges erasoko jokalaria eta Eustakio atera ditu, zelai erdikoa, apur bat ere noski bi eta bat galtzen ari zara, favorito zara, aurrera egin beharra daukazu, eta horretan saiatu da, baina ez du lortu Oportok inondik inora ere alakorik egiterik. Esan bezala Inter Miamik ere bigarren zati oso serioa egin duela iruditu zait, atzealdean asko hobetu dute lehen zatitik, eta hor ere egonda logikoki gakoetako bat. Ostean 73. minutuan egin du lehen aldaketa Matxeranok, Bellingamek utzi du zelaia eta Avilés sartu da, lehen partidan titular izan zen Avilés, eta hauei ere ongi irten zaie aldaketa. Fernandesek partida hasiera hobea izan duela, gerora oroar Oportoren atzealde hori bezala jaisten joan da, zulo gehiago uzten, Gabri Veiga esan du, erabat desagertuta, eta Eustakiok eta Borgesek ez dute partida aldatzerik izan, eta benetan alde horretatik iruditzen zait Oportok atsekabetuta egon behar duela. Izan ere, puntu bakarrarekin jarraitzen du, kluben munduko txapelketa honetan Europako talde indartsuetako bat, nahiz eta ez goi mailakoa, baina indartsuetako bat izan da, eta ezin dute. Eta Bellingamek ere partida ona atera du, bigarren zatian esan bezala hobeto aritu da. Gero minutuak aurrera egin ala Inter Miamik ikusten zen, askoz ere kontrolatuagoa zuela partida, baloia eurena zen, Oportok baloia zuenean ere zelai erdian eta atzealdean ongi kokatuta zeuden, Segovia kendu du eta Redondo sartu, Segoviak partida bikaina egin du, gola egin du gainera, eta Inter Miamiren erreferentzia nagusietakoa da Leo Messi eta Luis Suarezen baimenarekin. Noski 74. minutuan azkar erreakzionatu du Oportok, 4 aldaketa egin ditu 15 minutuko tartean. Beraz, hori entrenatzailearen nahiko iraultza nabarmen xamar bat izan da. Barela kendu eta William Gomez atera du, Barelak ere bigarren zatian asko nahiko desagertuta ibili da, esango nuke askoz ere gehiago nabarmen duela Rodrigo Mora, 18 urterekin gaztea saiatu da, ikusi da talentua baduela, oraindik ere zer hobetzeko badu, batez ere atearen aurrean,
eta penas izan du aukerarik Oportok bigarren zati horretan, eta 79. minutuan Fray eta Allende kendu ditu, eta Jordi Alba eta Picolt atera. Fraik partida ona atera du eskuinegal horretatik, eta baita Allendek ere biak ala biak eskuinalde horretatik ibili dira, eta noski hor gero William Gomesen sarrerarekin hor abiadura igoko zen, eta horretarako Jordi Alba eta Picolten aldeko apustua egin du. Hauek ongi mantendu dute alde hori, ongi mantendu dute atzealdearen orden hori, eta minutuak aurrera joan ala, esan bezala, Inter Miamik geroz eta gehiago kontrolatu du partida, Moura eta Marcano ere kendu ditu, Gul eta Otavio ateratzeko, baina ez dira nahikoak izan aldaketa erasokor hauek, eta benetan Oportok 3. jardunaldian bai edo bai irabazi beharra dauka, hilala bizikoa izango du partida, izan ere une honetan Inter Miami bigarren postuan da 4 punturekin, Oporto 3. da puntu bakarrarekin, eta Palmeirasi derrigor irabazi behar dio, eta ez du bat ere partida erraza izango. Esan bezala Inter Miami bi, Oportok bat, Messiren erakustaldi handia gaurkoan, ea zer gertatzen den hurrengo partidetan.